zin baldintzatan, edo zintzan garai hartako elkar lotu zireneko garai hori, ez? Dokumentazioan behiratu ezkeo, lehendabiziko dokumentua, eta esanguratsuena, zehama herri bezala aipatzen du lehendabiziko dokumentua, 1384 urtekoa dugu. Eta dokumentu hortan bertan, hor aditzera ematen da, Zegama segurara batzen dela. Baina horrek esan nahi aldu Zegama lehenagotik existitzen etzanik. Ez, alegia. Hor dokumentu hortan bertan, Zegama azaltzen da, herri independiente bezala, egiturak eta bat badu, instituzionalki karguak baditu, garai hartan amabia edo jurado edo zinpekoa ditzen zana, izan ere garaiko 16. mende hasierako dokumentazioan, juradu hori askotan euskerazko amabi izenarekin ezaguna da, horrek uste Donostiako foruaren eragina duela, baina nolabait ikusteko euskeraz ere bazegoela garai hortan udalkarguei izena emateko modu bat, ez? Beraz, badakigu, historian ez dela sartzen gara hartan. Hortaz aparte, dokumentu horrek dionaz aparte, badaude beste datu batzuk, dokumentazioak agian horren beste adierazten ez izkigunak, baina beste aztarna batzuk aditzera ematen dutenak. Alegia, besteak beste, San Bartolome Basilizako urbedinkatu ontzi bezala dagoen kapitele romanikoa, gutxi gara 12. mendekoa, 13. mendekoa, Hiruetxetako Amaberkina, 13. mendekoa, horrek esan nahi du badagoela, 1384 urtea baino lehenago komunitate bat osatuta dago, hemen jendia ez izan. Horrez gain, esan bezala, dokumentazioa urte hori baino lehenago nahiko oso urria da, Zegamari buruz, baina badaukagun Araban gordetzen den dokumentu bat, 1308koa, Mugarritze bati lotutakoa, Zalduondo eta Aguraini buruzkoa, eta orduan, mugen artean hor aipatzen da los montes que son desde la aldea de Zalduondo hasta Zegama. Hor, Zegama ez da herri bezala aipatzen, haian kontzeptu geografiko bat egingo lioke referentzia, baina horrek esan nahi du inguruak zeudela izen bati lotuak, eta horrek esan nahi du jendia bazegoela inguru horretan. Hortaz gain, azpimarratu behar dugu, 1615 urte horrek hainbat herrien sorrera, hainbat hiribilduen sorrera ekarri zuen bezala, 1380 urte horrek, hori, bertan ematen den ekintza hori, ez dela ekintza isolatu bat, alegia. Ez da bakarrik segura eta Zegamari dagokion zerbait. Hor ikusiko dugu, hainbat urte lehenagotik, 1374tik aurrera gutxi barara, Tolosa, Ordizi eta segura inguruetako herriska guztiak, Zegamak 1384 urtean sinatzen duen kontratuaren antzekoak sinatzen dituztela. Horrek esan nahi du, egoera orokor bat dela, eta ez dela bakarrik segura eta Zegamaren arteko kontratu bat. Dokumentu honetan, 1384 urtean, biltzeko Zegama segurara joateko aitzakia edo arrazoi nagusia defentsa arrazoi bada, alegia. Inguruetan gaizkile asko mentzeon, gaiztakeria handiak egiten zituzten, eta Zegamak bere burua ezin du babestu seguraren laguntzarik gabe. Baina, hori aipatzen den bezala, badakigu interes ekonomikoak ere badaudela. Alegia, segurak berak inguruko herrietan zituen interes ekonomikoak. Eta zeintzuk dira interes ekonomiko horiek? Bereziki Burdinola. Burdinarekin lotutako industria bat. Hor, Barbari 1355 inguruan aipatzen da, baina baita ere segura eta Legazpiren arteko hitzarmenak badaude 1280 urtean, eta hor oso ondo islatzen da, edo aditzera ematen da, Burdinola hauen garrantzia. Hortaz gain, interes ekonomiko horretan, garai hortarako segurak baditu erregeak emandako mertze batzuk, privilegio batzuk, bereziki ekonomiko eta politikoak, eta Zegama segurari lotzen baldin bazaio,
privilegio horiek ere aprobetxatuko ditu. Burdinolekin gabiltzala, badakigu Altzibar Burdinola, berez gaur egungo Altzibar baserrien inguruan kokatuta omentze ona, justo kontratua sinatu eta 3 urtera eraikitzeko baimena ematen dela, eta jakina, segurak pertsona gehiago bere gain hartzen dituen heinean, errenta gehiago bildu ditzake. Esan bezala, 1384 urte honetan, esan dugu, kontratua egiteko aitzakia nagusia dela defentsa aitzakia, ez? Hemen ikusi gaitu, justo. Segamak zer dio, serían mejor defendidos de los malos hombres poderosos que los suyos los solían tomar contra su voluntad. Alegia, inguru hauetan, zegoela gaizkile asko, edo behintzat hori zioten, eta gaizkile horiek, kalte asko egiten zieten. Esan bezala, Zegama eta Segura bat egiten dutenean, Tolosa, Ordizi ingurutan ere badaude halako beste mugimendu batzuk. Inguruko herriskak, batzuk Tolosa juten dira, beste batzuk Ordizira, eta inguru hauetakoak Segura da. Eta guztietan, edo gehienetan, arrazoi hori ematen da, ez? Alegia, babesa behar dute herriska horiek. Eta, testu inguruari erreparatzen baldin badigu, aurreko urteko dokumentazioak zer dioen ikusten baldin badigu, ikusiko dugu, garai hortan, gutxi gorabehera 1370 aurrera, tentsio horiek areagotzen doazela, ez? Adibidez hor dugu seguran 1374 urtean sortzen den San Andresko Fradia, berez jauntxoei aurre egiteko sortzen dena, gero Gipuzkoako hermandadeak 75ean eta 78ean ematen dituen ordenantza batzuk, oinaztarren eta ganboatarren kontrola, edo bi bando horiek duten eragina ekiditeko. Gero ere badaude ergeak hemengo inguruetan dauden gaizkien aurkako emandako dokumentu batzuk. Zestoa adibidez hiribildu titula eskuratzen duenean, arrazoi bezala jartzen du por los muchos males de caballeros poderosos de las comarcas, alegia berak ere hiribildu titula eskuratu nahi du babes gehiago izateko, erregeak ematen dio hori, titulu hori, eta orduan politikoki badu garrantzia handiago bat lehen zuena baino. Eta azkenik, lehen esan dugun bezala, Zerain, Ormaiztegi, Diazabal, Zegama, Astigarreta, Gudugarreta, inguruetako herriska horiek denak segurarekin batzeko asmoa agertzen dutenean, segurarrek ematen dute botere bat edo lorde bat, ordezko batzuk izendatzen dituzte kontratu horiek aurrera eramateko. Eta escritura horretan, segurarrek esaten dute, algunas vecindades de las comarcas quieren ser nuestros vecinos entendiendo que serán mejor defendidos. Alegia, segurara batzen baldin baziren, babes gehiago izango zuten, herriska independiente baina. Auzotartze gutunean, alegia, Zegamak eta Segurak 1384 urteotan sinatzen duten eskritura horretan ez dira bakarrik babesari dagozkion neurriak aipatzen, ez? Daude beste batzuk, bien arteko bizitza politikoa, ekonomikoa eta juridikoa arautzen duten besteen bat neurri, ez? Zegamak adibidez, Segurak dio, Zegamak batze kontratu horretan, Zegamak mantenduko duela bere egituraketa instituzionala. Alegia, aurretik zituen udalkarguak mantenduko dituela. Momentu arte, nahiko kargu gutxi ditu, 12 edo jurado deritzon hori. Horrez gain, bi aldeek, bai Zegamak eta Segurak, berezkotzat zituzten ondasunak, alegia, mendiak, lurrak, kortak, saletxeak, urak, eta mantenduko dituela bakoitzak berea. Orduan, administrazio hori bakoitzak berea egingo du. Bestalde, Segurak, herri gehiago biltzen dituen heinean, gastuak ere gorantz egingo dizkiote. Orduan, nolabait ere, gastu horiek banandu behar dira herrien artean. Eta Segurak gastuen banaketa hori egin nahi duenean, behartuta dago, herriska horietako ordezkaria deitzea, bilera bat ospatzea, eta han bertan erabaki bakoitzari zenbat dagokio.
Azkenean, segurak ere merkataritzaren inguruko neurri bat esartzen du, alegia, ez zituen behartuko zegamarrak salerosketak hiribilduan edo seguran bertan egitea, baizik eta zegamarrek hemen egingo zituzten. Normalian, hiribildu hauek edo bila deritzaten hauek, horiek dira zentro ekonomikoa, eskualdeko zentro ekonomikoa, eta askotan, neurri zorrotzak ezartzen dizkiete inguruko herriskei, beraien arresi barneko gune horretara joan, eta han salerosketak egiteko. Orduan ikusten dugu nolabait zegamak mantentzen duela nolabaiteko autonomia, bai politikoki, bai ekonomikoki. Segurak bestalde, mantenduko ditu beste gauza batzuk. Alegia, segurako alkatea izango da zegamarren alkatea. Alegia, denuntziaren bajarri nahi ezkero, zegamarrek segurako alkatera jo behar dute. Bestalde, zegamarrek ordaindu behar dutena, ordaindu beharko dute. Segurak esaten baldin badia, zuek hainbat ordaindu behar dezuet, zuek ordaindu behar dezuet. Konpromiso hori behintzat hartzen dute eskritura horretan. Horrek ez dozan nahi gerora beteko danik. Gero, segurak ere, nolabait bermatzen du, zegamara bizitzera datozen guztiak, segurako auzoak, garai hartan bezino deitzen zena, segurako auzoak izango zirela. Orduan, seguraren jurisdikzioaren menpe geldituko dira. Bestalde, lehen esan dugun bezala, alkatea, garaiko alkatea izan ere epaia ere bazen, alegia, denuntziak eta izaten zirenean, edo liskarrak edo tirabirak zudenean, alkatearen aurrean egiten zituzten egin barrekoak, baina baita ere, alkateak beste hainbat mandatu ematen zituen, orduan zegamarrek alkate horren mandatuei men egin beharko diote, bete beharko dituzte. Baita ere, segurak dituen ordenantzak, udal ordenantzak, araudiak bete beharko dituzte, eta hemen, auzotartze gutunaren inguruko arraztoi nagusiaren hildotik, alegia babes behar horren hildotik, segurak esaten du, zegamarrak segurarekin batu ezkero, zegamarrek ezingo dutela inolako traturik egin seguraren aurka dauden pertsonekin, jauntxoekin, hiribilduekin edo herriekin. Lehen esan dugu, 1384 urteko kontratu hau egiteko aitzakia nagusia defentsa beharra dela. Aipatu ditugu, eskualdean bazeudela gaizkia batzuk, gaitzakeriak egiten zituztenak, jauntxoak zirenak, eta bar. Eta justo zegamak badu hortan, beste herriekiko berezitasun bat, naiz eta beraztegin amezketan, eta gero beste hainbat herrisketan ere gertatuko den prozesua, baina zegaman ere, haide nagusiak protagonista izango dira bizitzan, ez? Beraiek, jauntxo ikuspegia zuten, beraiek ikusten zuten eskualdeko jauntxo zirelaren ustea, eta orduan, hainbat gaiztakeri edo presio edo danalakoa ingo dituzte. Baina, zegamako nagusi hauek ere nolabait parte hartu dute auzotartze prozesu honetan. Adibidez, zegamako eskritura, aipatu dugun eskritura hortan, 8 aluzuriagakoa daukagu, eta hau da Lazkaoko jaunaren eskutari bat. Bera, lekuko bezala dago, ez du parte hartzen zuzenean, baina hor dago kontrolatzen edo ikusten negozioa nondik nora dijoan. Bestalde, eta ladron zegamakoa leinuaren hildotik, badugu 1375ean Pedro Ladron Zegamakoa izeneko pertsona bat, Hermandade alkate dena, hau da, Gipuzkoako justizia moduan aritzen dena. Eta justo urte horretan berak ere hainbat gaiztakeri ere protagonizatzen ditu. Gero badaukagu Ladron Martinez Zegamakoa, ustez Pedroren anaia, eta hau 8 aluzuriagakoa lekuko ikusten dugun moduan, hau ere lekuko arituko da Lazkaoko jaunarekin batera mutiloako auzotartze kontratua. Alegia, beraiek ez dirudi zuzenean segurara batzen direnik, baino inguruetan gertatzen diren mugimenduak kontrolatzen dituzte. Eta gero, adibiderek aipagarriena da, Ladron Zegamako leinua
Aide nagusiek Gipuzkoako hiribilduen aurka 1955ean egiten duten desafioan parte hartzen duela. Behintzat, zerrendan agertzen da, baina gero ez dakigu berarekin zer gertatzen den, ze normalean, gertatu zantzena da, erreak aide nagusi horiek guztiek erbesteratu egin zituela. Dorretxeak eraistea egindu zuen, eta hainbat erbestera joan behar izan zuten erregaaren aginduz. Ladron Zegamakoekin zer gertatzen den ez dakigu, pentsa ez dakigu, baietz, beraiek ere nolabaiteko ondorio hori sufritzen dutela, baina dokumentazioa ez da oso argia hortan. Dena den, urte hau, esan dezakegu, muga bat dela Erdi Aroan bizi den egoerarekin, ez? Aide nagusiak desterratu egiten dira, erbesteratu egiten dira, beraien dorretxeak eraitsi egiten dira, baina horrek ez du esan nahi, beraien jarrera ondorengo urteetan emango ez denik, ez? Adibidez, 1973an, Ladron Zegamakoak Lazkao eta Berastegiko jaunekin batera, eta Segurako beste handiki batekin batera, San Adriango gaztelua, edo Gaiaritan Castillo edo Fortaleza deritzona, hartu egiten dute. Gero utzein behar dute, erregearen aginduz, baina, badirudi, inguruetan nolabaiteko kontrola zutela. Are gehiago, Zegamako aide nagusi hauek, Segurako larriztegi handiki horiekin batu egiten dira, bai 15. mende amaieran, bai gerora 16. mendean. Oso familia garrantzitsua zen, errege katolikoekin harremana zeukana, eta orduan, horrek esan nahi du, Zegamako aide nagusi hauek nahiko maila altuan zeudela. Gero, badaukagu 1976-1985 artean, dagoen auzi oso sonatua, Eliz patronatuaren ingurukoa, herriak aide nagusiekin duena eta sekulakoak gertatzen direna, Ladron Zegamakoak apaiz bat hiltzen du, herria ere matxinatu egiten zaio, azkenean gainera patronatua galdu egiten du Ladron Zegamakoak, orduan bere boterearen zati handi bat galdu egiten du, baina nolabait botere hori edo garrantzia edo gaizkile fama hori ondoren urtetan mantendu egiten du. Eta horren inguruan, nik uste adibiderik argiena da, 1516 urtean herrian ematen den liskar bat, eta da, Ladron Zegamako honen seme bat, ze aipatzen da. Fue muerto Beltrán de Ocariz por un hijo de Juan de Ladrón con un tiro de ballesta. Alegia, Juan Ladron Zegamakoak balesta hartu, kargatu, eta bestea kaletik ikusi, ikamika baten ondorioz, tiro egin da akatu intzuen. Ondoren urtetan ere, 16. mendean zehar ere, 11 liskar izango ditu. Baina, eta herriarekin ere. Baina, 14. mendean edo 15. mendean izan zezaken boterea herriarekiko nolabait, gutxitzen dijoa. Esan dugu, 1384 urtean, Segurak eta Zegamak bat egiten dutela, edo, Zegamak Segurako jurisdikziora pasatzen dela, eta ondorengo mendeetan, 1615 urteko independentzia edo hiribildu titula eskuratu baino lehen, badaude mugimendu batzuk hemen, Patzuergoaren sorrerak, gero Zegamak eta beste herriskek Segurarekin dituzten 11 liskar, eta epai ugari ere, horren inguruan, batez ere, bereziki izaten da gastuen inguruan. Alegia, Segurak esaten du, nik hainbat gastu ditut, eta orduan, aprobetxatuko dut nire menpe herriska hauek guztiak dituala, neure gastuak guztion artean ordaintzeko. Herriskek zer diote? Ez. Beraiek ez daudela prest harresiaren konponketak edo udalkargu batzuen soldatak ordaintzeko, beraiek ez dutelako etekinik lortzen hortatik. Eta, hor, baltugu 1404, 1450, 1458, hor, tirabira desiente eta epai desiente. Gero, badirudi 1450ko epaiaren ondoren kontua pixka bat baretzen dela, eta ez da berriz irtengo handik 70 urte pasarte gutxi gora bera. Horrez gain, 16. mendeak, nolait, esan dezakegu, Seguraren bizitza ezin dela inguruko herrien bizitzatik aldendu eta alderantziz, ezin ditugu banandu. Nahiz eta bakoitza bere bizitza egin, baino
errisket duten, segurarekin duten menpekotasuna nahiko nabaria da, eta berarekin batera, hainbat esparrutan bat egiten dute. Esan bezala, horietako garrantzitsuetako bat, San Adriango bidea da, izan ere San Adriango bidea garai hortan, 15-16 mendeak, ahalik eta gurdiekin edo kotxeekin garraioa egiten den arte, garrantzi handia duen bidea da, ondoren alegia gurdiak eta kotxeak ezin ziren San Adriandik ondo pasa, hortako Arlabaneko bidea hartzen zuten, eta 17. mendean hasten da horien garrantzia eta San Adriango bideak berantz egiten du. Baina mandalariek eta mandazainek ere pasatu egiten ziren, eta merkataritza oparoa izan zen 15-16 mendeetan, ez? Segura, uste dugu, Donostiarekin adibidez ezin da konparatu, baina merkataritza aldetik oso garrantzi handia zuen izan ere, hemendik pasatzen ziren Gaztelatik eta Arabatik zetozen produktuak, eta normalean seguran egiten zuten gaua, eta seguran ere merkatu nahiko garrantzitsua zen. Zertatzen da horrekin, ikusten da, probintzian badaudela interes ezberdinak. Batzuk nahi dutela San Adriango bidea mantendu, segurak bezala, Deba Baiarakoek Arlabaneko bidea, eta gero Legazpi daukagu, berak Biozkornako bidea nahi duela. Izan ere, Biozkornako bidea, aguraindik Legazpirako bidea dakar, seguratik pasagabe, eta bide horrekin ere Urolako hiribilduak, Azpeiti, Azkoiti, ere beraien etekin ateratzen dute. Ekonomikoki, Arabatik datozen produktuak area juten dira. Horre ere, 11 istilu izaten dira, esan bezala, Biozkornako bidea garatzea edo hori aprobetxatzea nolabait ekidingo du segurak, alegia San Adriango bideari lehentasuna ematea lortuko du, baina gero, esan du bezala, 17. mendean gurdiekin eta bide honek berantz egingo du. Gero badukagu beste kontu bat, esan bezala, tirabira asko egoten dira 15. mendean, gero badago Amaiako 25-30 urteak eta 16. mendeko lehen 20 urteak nahiko paretsuak direnak, baino segurak ere mantentzen du bere nolaiteko arrokeria ez, baino bai privilegiatu ikuspegi bat, alegia, berak esaten du, ni naiz eskualdeko buru eta neri obedezitu behar dira zue guztiek. Orduan badaude hor herriska batzuk, jarrera horren aurka agertzen direnak 16. mendean, ez? Eta horien artean normalean Ezkio eta Legazpi daude. Batetik Legazpik Burdinolekin oso negozio parua duelako, bai Oñatirekin, bai Azpeiti Azkoitiarekin, eta bestetik Ezkio. Esan behar da, bai Ezkio eta Gabiriko etxeak, Ezkio eta Gabiria normalean Areriako alkatetza nagusian daude, hau da, Gipuzkoako beste barruti batean, ez? Seguratik kanpo daude, baino etxe batzuk seguraren menpe gelditzen dira. Zer gertatzen da? Seguran dauden etxe horiek oso gutxi direla, eta gehienak Arerian daudela. Orduan Ezkio planteatzen duena da honeko 1524. urtean, seguratik banandu nahi duela, gehienak Arerian daudelako eta area pasa nahi duela. Ezkiok, esan bezala, Areriara pasa nahi du, baino Legazpik independentzia eskuratu nahi du, berak esaten du, segurarekin duen menpekotasun hori ez diola inolako etekinik ateratzen, segura gainera oso gaizki portatzen da berarekin, eta independentzia saiakerak egiten ditu. Normalean, 16. mendea, hildo horretatik dijoa, eta baino 17. mendean gauzak aldatzen hasten dira. Independentzia 1615ko gaur espatzen dugun gertakari hori aurretik ere badator. 14. mendean ikusten genuen Zegama eta inguruko herriek segurarekin bat egiten dutenean
badagoela defentsa behar hori, baina 1600 urtean defentsa behar hori ez da horren nabaria, eta hiribilduek, edo herriskek markatu, beste gauza batzutan dute beraien begirada jarrita. Esan bezala, 14. mendean, segura inguruko herriskak, Ordiziko herriskak eta Tolosa inguruko herriskak protagonizatzen dute prozesu hori, elkartze prozesu hori. Eta hori ez da beraz Zegama eta Seguraren arteko kontu bat. Eta independentzia ere, edo 1615ko gertakari hori ere ez da prozesu isolatu bat, edo Zegama eta Seguraren artean bakarrik gertatzen dena. Kontrakoa, probintzian zehar ematen da, eta gaur azkeneko astetan ikusi izan dugu Andoaineko ospatu dituela, atzo uste Legorreta ere izan zela 400. urteurrena ospatu zuena, eta beste hainbat herriskek ere hori ospatuko dute. Zer gertatzen da? Orokorrean garai nahiko zail baten aurren gaudela, ez? Krisi garai bat da, gutxi gorabehera gaur egungoa bezala, baina kasu honetan monarkiaren krisi sakon bat da. Monarkia gerrak direla, Amerikako kontua direla eta diru falta handia du. Horrez gain, beste prozesu bat ematen da, hiri handiek edo merkataritzan oinarritutako hiri handiek, Donostiak, Bilbok eta sufritzen dute beste prozesu bat. Beraiek ere krisian daude eta orduan jende askok zer egiten du? Hiritik landara egiten du, baserrietara, eta orduan nekazaritzara. Merkataritzak badu krisi bat, eta nekazaritzara bideratzen dituzte beraien indarrak. Horrek zer esan nahi du, askok herritara jotzen dutela, eta herriek demografikoki gorantz egiten dutela, jende gehiago dute. Zer dute ere? Behar gehiago, jende gehiago, behar gehiago. Orduan, hor badago behar batzuk, bai monarkiarenak eta bai herrienak. Eta horrez gain, baditugu probintzia barnean bizi diren arazoak, batez ere politikoak. Eta bi mailatan bereizi ditzakegu, batzar nagusitan ematen dena, eta gero, hiribildu eta herrien artekoak. Probintzia mailan ematen diren arazo hauek izango dira independentzia ahalbideratuko dutenak, alegia. Hauek gabe, zailagoa izan zitekeen herriska hauek beste hiribilduetatik banantzea. Baina, kasualidadez, garai hortan eskutik helduta dijuaz hainbat eta hainbat gai. Esan bezala, 14. mendean, Tolosara, Segurara eta Ordizira hainbat eta hainbat herri batzen dira. Hemen ikusten ditugu, Segurakoak, Ordizikoak eta Tolosakoak. Hemen Tolosan adibidez, urdin argia dutenak dira 1615an independentzia eskuratzen dutenak, urdin ilunean daudenak hor mantentzen direnak hainbat urtetan, baina ikusten dugu Tolosa galtzen duela herri edo lurralde kopuru handi bat. Zer gertatzen da? Probintzia batzar nagusiak antolatuta daude gutxi gorabehera sistema honen arabera. Alegia, ordezkatuta hiribildu hauek, alegia Segura, Ordizi eta Tolosak batzar nagusitan menpean dituzten herriska guztiak ordezkatzen dituzte. Baina, botuak ematerako garaian, beraien herri hauek dituzten botu kopurua beraiek hartzen dute. Alegia, botaketa bat dagoenean, guztiek, Segurak, Ordizik eta Tolosak botua ematen dute beraien eta inguruan dituzten herri guztien izenean. Orduan, horrek esan nahi du, herri gehien dituen hiribildu, edo herri asko dituen hiribildu batek botu kopuru asko izango dituela. Gutxi gorabehera, ideia bat izateko, esan dezakegu, lehenengo, bai Donostik, Tolosak, Segurak eta Ordiziak, batzar nagusietan ematen diren botuen 25% baino gehiago duela. Orduan, pixkat, adostasun batera iristen baldin badira beste hiribildu batzuekin, edo batzar nagusietan ordezkatuta dauden beste
populazio gune batzuekin, beraien interesak aurrera aterako diela. Esan bezala, 4 hiribilduk bozen 136 dute, baina lehenengo zerrendan dauden 7 batzen baldin baditugu 152 dute. Orduan, 7 horiek ados jartzen badira batzar nagusitan, guztiek zentzu berean botua emango dute eta beraien interesak aurrera aterako dira. Zer gertatzen da? Beste hainbat hiribildu ez daudela ados horrekin, eztabaidak daude botuak ematerako garaian erabiltzen den sistemaren araberakoa. Eta batzuk nahi dutena da hiribildu bat, botu bat. Alegia, batzar nagusietan ordezkatuta dauden 30 herri horiek edo hiribildu horiek 30 botutan izatea. Zer gertatzen da? Eztabaidak daude, baino lehenengo 7 edo lehenengo 4 ados jartzen baldin badira, sistema aldatzeko nahi horiek bertan bera uzten dituztela. Erregeak gainera, banaketa botu sistema herriak kontutan hartzen dituen botu sistema horren alde egiten duela 1585ean, orduan badaude beste hiribildu batzuk, bereziki Azpeiti, Bergara, Arrasate botu kopuru handia dutena, baina ikusten dutenak beraien interesak ere aurrera ateratzen ez direnak, ez daudela oso ados erregeak ematen duen agindu horrekin. Horrez gain, sistemaz gain, badago korregimenduaren inguruko arazoa. Korregidorea zen erregearen ordezkaria. Eta probintzian garai hortan ez zegoen kapital bat. Alegia, korregidorea erregearen ordezkaria zenez, herri nagusienean egiten zuen bere lana. Eta Gipuzkoa, 4 herritan banatu, korregidorearen lan hori 4 herritan hiribildutan banatuta zegoen. Tolosa, Donosti, Azpeiti eta Azkoitia. Zer gertatzen da, Tolosa saiatuko dela, korregidorea ahalik eta denbora gehien berean gelditu dadin. Lortuko du 16. mende hasieran erregeak bere alde egitea, baina gero txanden kontua errespetatuko da nolabait. Tolosak ez du nahi hori, baina nola doala txanden kontua errespetatuko da. Alegia, Azpeitin 3 hilabete emango ditu, Azkoitin 3, Donostin beste 3 eta Tolosan beste 3. Baina hor ere, badaude, Tolosaren monopolio nahi horiek liskarrak sortuko dituzte. Esan bezala, 4 hiribildu horien interesak, tartean Donostiarenak, aurrera ateratzen dira normalean batzar nagusitan. Eta orduan, beste hiribildu asko ez daude horren alde. Batez ere, esan dugun bezala, Azpeiti eta Azkoitia, baino baita ere, Pasaiako portuan jurisdikzioa edo lurrak dituzten horiek. Tartean, errenteria. Izan ere, Donostiak Pasaiako portua ez du aprobetxatzen, utzikerian du, loiz beteta, apenas ontziek aurrera egiteko biderik ez dutela, eta orduan errenteriak ikusteko giroa nola petratzen hasia zen, 1577an errenteriak Oiartzun, Hondarribi eta inguruko herriekin batera independentzia proiektu bat bideratzen saiatzen da. Alegia, Gipuzkoatik atera eta berak beste nolaiteko probintzia edo beste egiturak eta bat lortzea. Orduan, giro honetan badago beste gauza garrantzitsu bat, eta da Donostiaren jarrera aldaketa. Esan dugun bezala, botu gehien dituzten hiribildu horiek ados jartzen dira normalean, eta beraien interesa aurrera ateratzen da. Baina Donostiak 17. mende hasieran aldaketa bat ematen du. Izan ere, herrien alde agertzen da, herrien independentziaren alde. Normalean, hori 16. mende erdialdetik aurrera hori planteatzen dute herri askok. Legazpik ikusi dugu, baina baita ere Andoainek, Irunek, Berastegik, beraiek independentzia eskuratu nahi dute, jurisdikzio honetatik alde egin eta zuzenean batzar nagusietan parte hartzea.
Eta hasiera batean Donostiak, Segura, Ordizi eta Tolosarekin batera horren kontra egiten du. Baina gero, jarrera aldatzen du. Hori, nola baitere, Legazpik independentzia eskuratu ondoren areagotuko da, erregeak bidaltzen duen ordezkari batek izango dituen funtzioekin ere, eta batez ere Donostiak pentsatzen du, herrixka horien alde egiten baldin badu, herrixka horiek zorretan izango direla berarekin, eta bere interesen alde botua emango dutela. Eta hala izango da. Ikusten hemen, boto zutenak edo zuen araberako 16. mendean indarrean dagoen botua emateko sistema horrek ikusi dezakegumen zer eragina duen. Bai 16. mendean eta bai herriek independentzia eskuratu ondoren. Ikusten dugunez, zein zan diferentzia edo, Ordizik berez, bere barruti oso hartuta, 100 botu zituen. Baina Ordiziak bakarrik 35. Horrek esan nahi du, herriek ospa egiten baldin badute, 16. mendean botu gehien dituen 8. hiribildua izatetik, pasako dela 20. adibidez. Alde egingo dutelako herrixka horiek eta unetik, botutik 35 pasako delako. Segurak ere beste horren beste sufrituko du. 176 botu ditu, baina independentziaren ondoren, edo 1615 urte ondoren, 60 besterik ez. Orduan, ulertu dezakegu orain, 16. mendean, zergatik Tolosa, Segura eta Ordizia herrien independentziaren kontra dauden, eta zeintzuk diren beraien onurak halako sistemaren bidez. Ikusten baldin badago adibidez, Donostiko kasua oso ezberdina da. Donostiko kasuak bere barrutiak berez 213 botu ditu, baina hiribilduak 172. Hori da gutxi gorabehera, batzar nagusietan, 15 eta 16. mende hasieran, batez ere 15. mendean, akordiora iristen dira, hiribildu bakoitzak zenbat botu izan behar dituen, eta horre erabakitzen da, Donostia probintziko hiribildurik zaharrena denez, botu kopuru handia izango duela. Azkenik, badugu hiribildu eta herrien arteko tirabira. Esan bezala, garai hortan, 17. mende hasieran koroak diru beharra du, bestetik batzar nagusietan edo probintziak 11 tirabira daude, bertan ordezkatuta dauden herrien artean, baino gero, Ordizik, Tolosak eta Segurak, besteak beste, hainbat arazo dituzte beraien herriekin. Arrazoiak ugariak dira. Batetik, gastu banaketa edo errepartimenduen inguruko kontuak. Lehen aipatu dugu, Segurak nahi dituela hainbat gastu herriek ordaindu ditzaten, baino herriak ez daude ados. Pentsatzen dutelako, gastu horiek, adibidez, hiribilduak bakarrik ordaindu behar dituela. Eta beraiek ez dutela gastu horretan inolako ezer ikusirik, harresia konpontzearekin beraiek ez dutelako ezer lortzen, izan ere harresia Seguran bakarrik dago, guk ez daukagu harresirik, guk zertak ordainduko dugu. Bestetik, hiribilduko alkateen zorroztasuna eta gehiegikeriak. Alegia, alkateak normalean kobratzen du, alkatea esan bezala garai hartan epaia ere bazen. Orduan, auziren bat edo liskarren bat sortzen zanean, herrira juten zen, bere lana egiten zuen, eta lan horrengatik kobratu egiten zuen. Orduan, edozein aitzakiagatik herrira agian joaten zen, eta bere funtzioa betetzen zuen, baina horrek zioten, guk ez diogu deitu, hau etorri da, enteratu da, liskarren bat izan deula, etorri da, inork ez dio deitu, bere lana egin du, epaitu egin gaitu, eta gaina ordaindu behar dugu, guk berai deitu gabe. Hori izan beste arrazoietariko bat. Tirabira horien inguruan. Eta azkena, normalean, alor militarrarekin zer ikusia du. 16. mendean, gerrak pilpilean daude, 17. mendean ere, eta orduan, naiz eta probintzia, nola baiteko privilegio batzuk izan horren inguruan, mugan dago. Orduan, Frantzia eta Espainian arteko tirabirak egoten zianean,
provintzia tentuz jokatu behar zuen, frantsesak etortzeko adian, eraso ingo gaituzten, eta orduan alardeak eta egin behar zituzten. Gaur egun, Irun eta Hondarribin horren famatua diren alardeak, lehen herri guztietan egiten zian. Eta orduan, herriak kexatu egiten dira, alarde horiek askotan egite dituztelako, eta gaina alarde horiek egiterako garaian, beraiek hiribildu barrutiko burura, alegia Segura, Ordizi eta Tolosa jun behar dute, eta area juteak gastu asko dakarki. Orduan ez dute, gero lortzen dute erregeak beraien alde egitea, eta esaten du, ez alardeak erriskek egin ditzatela beraien plazatan, ez daitezela jun hiribildura, ez baldin badet nik agintzen. Eta esan bezala, arrazoi horiekin, batzutan, herriska batzuek ez dute banantze asmorik, baizik eta esaten dute. Hiribilduak, segurak ez du errespetatzen kontratuan hitzartutakoa, guk nahi dugu hori betetzea takitxo. Baina beste batzuk, independentzia nahi dute, esaten dute. Guk hemendik ospa ingo dugu, ez dugu inolako probetxuik ateratzen. Orduan badaude saiakera batzuk. Eta horietan garrantzitsuena, nahiz eta gero beste ingurutan beste asko egon, Legazpirena da. Izan ere, Legazpik 1608an gaur guk ospatzen dugun gertakari hori, zazpi urte lehenago eskuratu zuen, ez? Bere kontaktuak ondo aprobetxatu zituen, zuen erregaren inguruan edo gortean Ipeñarrieta kontularia bere alde egingo zuena, eta horiek aprobetxatuz eta isilpean eginez, ze provintzia etzan enteratu berandu arte, independentzia lortu zuen. Horrek indar gehiago eman zien herriskei, eta azkenean erregeak esan zuen. Joño, hiribildu tituluagatik kobratzea eskatzen baldin badugu, ordaindu ezatela hiribildu tituluagatik, dirutza ederra lortu dezakegu. Eta orduan ekartzen du provintzia ordezkari bat, erregeok bidaltzen du tipo bat, Hernando de Rivera delakoa, hori aztertzeko alegia. Onurarik aterako aldiogu guk herri hauek hiribildu titulua eskatzeari, o eskuratzeari. Eta, klaro, ikusten du baietz. Eta horregatik ere, Donostik jarrera aldatzen du. Zen ere, Hernando de Rivera honek, erregaren ordezkari honek, bazeuzkan beste lan batzuk egiteko. Eta zen, Donostik Pasaiako portuarekin zituen goraberak aztertzea, Donostiko udal kontuak aztertzea. Orduan, Donostik esaten du, agian komeni zait herriska hauei independentzian laguntzea, eta gero beraiek egingo dute nire alde. Eta hala da. Badago oso anekdota itxi bat 1617koa, erregeak berriz ere bidaltzen du beste kapitain bat Pasaiara, portuaren inguruko tirabirak aztertzera, egoera nola dagoen ikustera, eta erregaren ordezkari horrek dio Donostiaren interesak, Donostiak portuarekin ez duela deus egiten, portua utzita duela, Kontxa ondoan daukan portuari ematen diola lehentasuna, eta Pasaia utzita duela, lokatzez betia, garbitu gabe, eta berak, erregaren ordezkari honek esaten du. Batzar nagusietan, saiatu izan dira hiribildu batzuk egoera hori konpontzen, baina beti Donostiko interesek aurrera egin dute eta Pasaiako portuaren kontra egin dute. Zergatik atera dira Donostiaren interesak aurrera? Donostiak lagundu egin zielako herri hauei independentzia lortzen, eta ordainetan hauek batzar nagusitan Donostiaren alde egiten dutelako. Naiz eta beraien kontrako edo beraien interesen kontrako erabakiak izan. Eta erregearen ordezkari honek aipatzen du justo Zegamako adibidea. Esaten du, ni onda nao provintzian azterketa informazioa biltzen, Zegamara jo nintzen, apaiztai galdetu nion, alkateai galdetu nion, eta ezakizeni galdetu nion, da esan ziaten. Guk bakigu gure kontra iguala, baino Donostiaren alde botu ematen dugu, Donostiak gure alde emantzulago, independentzia lortzeko. Orduan, ikusi dezakegu nolabait ere egoera aldatu egiten dela,
eta herriek independentzia hori lortzen dutela. Izan ere, herrientzako independentziak onura asko dakartza. Alegia, beraien udal propio izango dute, beraien alkate izango dute, ondasunak dituzten lurrak eta hobeto administratuko dituzte, notarioak ere, notario propioak izango dituzte, ez dira joan behar hiribildura hango eskribauetara, eskriturak eta pasatzera, eta horrez gain, askatasuna, garai hortan askatasuna ulertzen zena lortuko dute. Zala, autogobernu gaitasun hori. Horrez gain, herriek lortuko dutena izango da, batzar nagusietan ordezkaritza zuzena izatea. Ordura arte, esan dugun bezala, ordiztik, tolosak eta segurak beraien izenean ematen zuten botua. Eta orduan, agian herrien kontrako interesak aurrera ateratzen ziren eta hiriburu aldekoak. Baina, independentziarekin ere badago alde nolabaiteko negatibo bat, ez? Eta ekonomikoa da. Izan ere, esan dugun bezala, erregak dirua behar du, eta alde dago independentzia hori aurrera ateratzearekin, baina hortako esan behar die hiribilduei. Bai, zuek eskuratzen zuen hau, zuei hiribildu titula emango dizuet, baina ordainetan hainbat diru ordaindu beharko dizkia zuen. Hainbat? Eta orduan, Zegamaren kasuan, gaina Zegama eta Taun izango dira gehien ordainduko dutenak, eta Zegamak adibidez 3,5 milioi marai edo marabedi ordaindu beharko ditu. Hemen jartzen ditut parentesi artean, guztira 103.000 erreal, eta pixkat ideia bat izateko, 1615an, 16an hori ordaindu behar du, eta ordura arte Zegamak gutxo berarara urtero biltzen zituen 1800 erreal. Horrek esan nahi du, 50 edo 70 urte beharko zituela horiek. Independentzia eskuratze hori ordaindu ahal izateko. Hortarako zer egiten du Zegamak eta inguruko herriek ere. Lortzen dute erregeak baimena ematea beraien udal ondasunak saltzeko. Zegamak lortzen du independentzia eskuratu eta urte eta pikora, jakina, beraiek dirua behar dute, eta holako diru sarrerekin ez goaz inoa, orduan, lurrak saldu behar dituzte eta hemengo handikia saltzaizkiete. Horrez gain, zorrak, maileguak, zentxoak ere dirua zentxotan hartuko dute, eta nola baiteko, aurrera egin zuten, hori bai, baino bere garaian sekulako zorra eskuratu zuten. Azkenik, Zegama hiribildu izateko jartzen dituen arrazoiak, 14. mendean ikusten genuen inguruko jauntxoek egiten zituzten gehiegikeri edo gaiztakeriak. Oain jauntxoa edo gaizkilea hiribildua da, kasu honetan segura. Zegamak zer dio, son muchos los malos tratamientos y molestias que reciben de la dicha villa. Alia, seguratik. Paperak aldatu dira. 14. mendean askatasunaren edo herrisken alde egiten zuten hiribildu horiek, 17. mende hasieran jauntxoak bihurtu dira. Orduan, Zegamak enbat arrazoi ematen ditu, eta artean segurarekin 11 auzi dituela, eta orduan 11 gastu. Zegamak esaten du, bereak diren ondasunak kudeatzeko eta administratzeko hobeto dela independentea izatea, seguraren menpe egotea baino. Bestalde, aipatzen genuena, baude nekazaritza edo jendeak herrietara egiten duen bide hori ekartzen du herri horiek populazio gehiago izatea. Orduan, Zegamak esaten du, herria hazi egin da. Jende gehiago dugu, behar gehiago ditugu. Orduan, gero, alarden inguruan, esaten dute, herriaren zerbitzura azkarrago joango direla, hobeto antolatuko direla independentzia lortuta, eta azkenik, lehen esan dugun bezala, erregeak honea bidali zuen ordezkari bat ikusteko onura ematen zuen ala ez, independentzia horrek, ez? Eta Zegamak dio, erregearen ordezkariak gu independente izateko
oniritzia eman du, alegia. Erregeari txostena entregatu dio eta esan dio, bai, herri hauek izan daitezela independiente. Eta, esan bezala, independentziak ekarriko dio autogobernua. Alkateak, batzar nagusietan zuzenean parte hartzeko aukera, eta, gero segurarekin lehen zituzten harreman batzuk amaitzeko aukera. Amaitzeko, zer dakar Zegamaren independentziak edo hiribildu eskuratze honek eta beste herrienak ere. Garai berri bati ematen dio hasiera. Batetik, 14. mendean eman zen egoera hori amaitu egin da. Babesik ez dute behar. Hobeto egingo dute bidea bakarrik hiribildu horiekin baino. Bestalde, garai honetan hasten da dagoeneko San Adriango bidearen gainbera eta merkataritzak ez du horren beste garrantzia izango. Behar berriak sortzen dira orduan. Eta bigarren ondorio nagusia berrantolaketa politiko eta ekonomiko bat da, ez? Politikoa, batzar nagusietan independentzia lortzen duten herrixka horiek zuzenean parte hartuko dutelako. Bestetik, Donostiaren boterea areagotu egingo da. Herrixka horien alde egintzu delako, eta herrixkek ordainetan Donostiaren interesen alde egin beharko dutelako. Eta beste berrantolaketa bat, ekonomikoa. Batetik, herriek egin beharko duten esfortzua, independentzia hori ordaintzeko, baina bestetik koroak lortzen duena. Izan ere, koruak 100.000 dukat lortuko ditu. Alegia, 37,5 marabedi. 37,5 milioi marabedi. Ben ikusten dugu, Zegamak 37 horietatik, ia 110 lortu zuelako. Eta hauxe besterik ez. Gehiegi luzatu nahi zen, eskerrik asko etortzeatik. Galerari baldin badago.